Llega el otoño y desde los bosques más frondosos, Telepizza te trae una selección de las mejores setas en la nueva Telepizza de temporada. Telepizza, el secreto está en la masa. Partiduko porrota kenduta, hoy aparte Girona dago, eta bueno, talde politxa dakagu, eta bueno, aurrekoan partiduan gauzak ez ziren ondo atea. Buelta ematen saiatu ginen, hor bi huts jarri, o sea, 0-2 jarri ginen, minon, bueno, gero gola sartu genuen, eta hor estutzen ondo ginen azkenen minutu arte, eta ezin izan zuen minon, alare, bueno, pozi gaude eta gogoz, eta bueno, aurrengo partidura marrilera, a ber, zer puntuen bat edo beste atatzen dugun. Ba, bueno, hemen etxean ondo hasi ginen, partido gehienak irabazten, eta bueno, eta gero kanpoan zaltasunak izaten genituen, normala da, beti etxean gero zoago sentitzen zea. Eta bueno, azken aldian, igual rolak aldatu india, eta kanpoan irazten dugu eta etxean ez ditu gain emaitza honak ateatzen. Baina, bueno, hori egia bai azkenean ratxak, eta bueno, ratxak bai aldatu egin daitezke. Helburua da, hobet geroz eta hobeto jolastea, puntuak ateatzea, eta bueno, espero dugu hobetzen jutea. Eta taldea geroz eta hobeto dagoela pentsatzen dugu. Helburua da azkenean bakoitzaren eta taldearen evoluzioa eta geroz eta hobeagoa izatea. Puntuak bai importantea dira, taulan geroz eta gorago mantentzea eta igotzea. Mino hori esan duena, helburua azkenean da bakoitzaren garapena. Eta bueno, garapenarekin azkenean puntuak iristen dira. Bueno, hain talde gaztea dakagu izan zen, eta bueno, lehenengo urtea da, gehienena. Eta arrazoia dakazu, azkenean talde asko daude zean, puntu gutxikin, puntu gutxitan, hori da. Eta, bueno, intentsitatea oso handia da, eta asko notatzen da. Eta, bueno, bakigu gure oberen atea behar dugula, geroz eta gorago joteko. Bueno, talde gaztea espero dugu. Norek ez du esan nahi ere txarrak izango direnek, oso onak dira, oso individualak, talde moduan bai bakite jolasten. Partidu bat edo beste ikusi du beraiena, eta bueno, baki guztaila eukiko dugula handira gaztea. Baina, bueno, saietuko gara puntun bat edo beste atatzen gainera kanpoan, balde bat zen, bueno, beste gabe.